Biarritzen Fipadok Festivalean atzo aurkeztu da I Shall Not Hate edo emetzean buklape luze metraia. Bertan Abulaiz mediku palestinarraren bizia kontatzen da Israelgo ospitale batean lan egin zuen medikuarena. 2009an 3 alaba eta iloba bat hil zizkion Israelgo armadak eta elkarbizitza eta bakearen bideari ekin zion irmoki 5 bider bakearen nobelako izendapena lortzeraino. Azken gudarekin orotara 70 kide galdu ditu, baina ez dio bakearen bideari muzin egiten. Arratsaldeon ikusentzuleok Fipadok Festivalaren dokumentalaz gain begirada bat botako diogu gaurkotasunari eta gainera Hendaian eraikin nahi duten luxuzko hotelaren berri emango dizuegu. Ongi etorri parraldearen orenera. Urriaren 7 gibelatu dute korrikan migranteak Irun eta Hendai arteko muga pasatzen lagundu zituzten 7 ekintzaileen kontrako epaiketa. Auzia astearte honetan egitekoa zen Baionan, azkenean urri hastapenean izanen da. Guretzat lehen urrats bat da, lehen garaipen bat da. Prokuradoreak, fiskaliak eskatu du denbora gehiago gure abokatuen konklusioak irakurtzeko eta aztertzeko. Beraz, horrek ere erakusten du, badela duda bat gure epaiketaren inguruan. Beraz, denbora hori ere aprobetsatuko dugu kanpaina segitzeko, erraiteko epaiketa hori ez dela justua eta herri hortan, Euskal Herrian, badela jende pila pentsatzen dutena eta eginarazten dutena Euskal Herria harrera herria dela. Euskal Herria! Harrera herria! Euskal Herria! Astearte honetan ere elkartasun kate handia osatu da berriz 7 akusatuen inguruan. Hemen salatu behar dena politika migratzaile arrazista eta hiltzaileak dira. Horiek kondenatzen dituztelako pertsona hauek. Era berean ere esan nahi duguna da muga pasabide seguroen alde migrante hauei babesa eskaintzea eta zer esanik ez gurean, mugarik ez den herri honetan guretzako klase elkartasun ekintza badala, bizitzaren kontrako politika migratorio arrazista taltzaileak direla, epaitu behar direnak eta bizitzaren alde egiten dutenak zigorgabetuak izan behar direla. Horixe da gaur eskatu nahi duguna, zigorgabetuak izatea, klase elkartasuna ez delako delitua. Gogoratu dute 2021 batetik 9 migrante hil direla Gipuzkoatik Lapurdirat pasa nahi izan dutenarik, erran bezala auzia urriaren 7an eginen da. Izai Abulaiz medikua Jabaliako errefuxiatu eremuan jaio zen, eta gazatar eta palestinar denek bezala, umetatik pairatu izan du bortizkeria, miseria eta galera. Baina 2009an, Israelgo tanke batek bere etxearen aurka egindako eraso batean, 3 alaba eta iloba bat hil zizkioten. Orduan, bake eta elkarbizitzaren bideari ekin zion fermuki. Azken urte eta hilabeteetan egoerak okerrera egin du. Unkituta erakutsi dizkigu Israelgo armadak hil dituen bere familiako 70 senitartekoen argazkiak, baita eraitsi duten bere familia etxea, edo suntsitu duten bere alaben hilobia. Gazan dena suntsitua dago eta mundua ikusten ari da, ezer egin gabe, hori da mingarriena. Suntsiketa, hilketa, egarri eta goze kolektiboa, desplazamendu masiboak. Mass hunger, mass thirst, everything. Min eta galera hori pairatuaren ez dio gorrotuari gain hartzen utzi. Asarre egon badago ere, baina I have to be angry in a positive way. Not to accept what is happening, to take action. Modu positiboan egon behar dut azerre, ekiteko, gaizki dagoen zerbait ikusten badut ekiteko, hori da azerre positiboa, baina ez gorrotorik. Gorrotoa gaitz kutsakor suntsitzailea da, ni neu suntsitzen nauena, pozoia da, zama bat blokatzen nauena, baina mugitzen jarraitu beharrean nago, nire alaben mezua zabaltzen jarraitzeko. Badakit zauri handia dela, baina mentalki eta fizikoki osasuntsu egon behar dut, askok honetan guztian, ahulezia ikusten dute, baina ez dakite jakituria eta indarrandia eskatzen duela eta ez dio sekula gorrotoari gain hartzen utziko.
Bere alaben memorian Daughters for Life edo bizitzeko alabak elkartea sortu zuen egun bizi den Toronton, Kanadan. Ekialde hurbilean sufrimendua pairatu duten emakumeei laguntzeko hezkuntza emateko elkarte bat da. Hezkuntza elkarbizitzarako gako edo giltzarri dela pentsatzen bai du. Education is the light which guides us in times of darkness. Hezkuntza garai ilunetan argitzen gaituen argia da. Hezkuntza gure salbamendu jakada ozeano ilun honetan. Hezkuntzak lagundu baitzan behar dugu gu guztioi eta buruzagi politikoi, baina gizatasuna sustatuko duena, giza eskubideak errespetatuko dituena bakea da. Hori da behar duguna, ez soilik zientzialari edo matematikari onak emango dizkiguna. Zentzu berean agintari politiko ausartak behar ditugula dio, arriskuak hartzeko prest daudenak. Spain, Norway, Ireland. Espainiak, Norvegiak eta Irlandak ausardia eta ardura etikoz jokatu zuten gertatzen ari zenarekin ados ez zeudela salatzeko eta hori behar dugu. Izan ere berak jakin badaki, When the war ends, political leaders will shake hands. Guda bukatzean buruzagiek eskua emango diote elkarri, baina zer esango diegu bere zenedi eta maiteak galdu dituenari. Badakit guda nork desio duen, buruzagi politikoek, agenda politiko batengatik, baina badakit ere nork ordaintzen duen, aurrek eta emakumeek, eta horregatik nago hemen, horien guztien ahotsa izateko. 2010ean bere bizipena kontatzen zituen liburua idatzi zuen, bere alabentzat barkamena eskatzeko Israelgo estatua epaitegietara eraman zuen, eta dokumental hau ere horren fruitua da. Egiteko dokumental zaila izan da. Ez da erraza izan elkarrekin hau egitea gertatzen ari zen guztiarekin. Ni israeldarra naiz, ongi ulertzen dut bi komunitateetan gertatzen ari dena, eta espero dutarik eta hau adibide bat izatea elkar bizitzarentzat eta lagunduko duela. Muga, erlijioa eta barretatik haratago joan eta denek bakean bizi nahi dugula ulertu behar dugu. Askatasunean eta berdintasunean bizi nahi dugula. Eta hori dela terapide bakarra ekialde hurbilean eta munduan. Liberté et que ça c'est la seule solution pour le futur du Moyen-Orient et du monde. Eta askotan errealitateak hortzak erakusten badizkio ere nahi horri itxaropenari eusten dio. Of course, I am here because of hope. Bestela ez nintzen etorriko, etxean geratuko nintzen, baina zer da itxaropena? Ez da hitz bat, itxaropena ekitea da, ekin egin behar da gauzak aldatzeko, ezer ez da aldatzen ekin gabe. And hope it means an action. Izai Abulaiz medikuak 5 izendapen jaso ditu bakearen Nobel sarirako, baina saria jaso edo ez, pausoz pauso jarraituko du bere mezua albezain beste edatzen, aldaketarako ekiten, hori baita bere bizitzaren itxaropen eta xedea. Hendaiako hiriak laster luxuzko 5 izarreko hotel bat izango du. Egitasmoak askoren haserrea eragin badu ere, beste asko orain arte abandonatuta zeuden eraikinak berritzearen alde agertu dira. Hendaiako hondartza parean kokatuko den hotelaren jabeak proiektua defenditu du. Bere erranetan, turista askok Donostia edo Biarritzeko hotel ederrenetan egiten dute eta Hendaiako hondartzara datoz. Pena ematen dio beren beharrei erantzuten dien eskaintza bat ez izatea. Et de pas avoir une offre qui puisse répondre à leurs attentes. Hotela txikia izango dela azaldu du jabeak. 17 giltza izango dituzte 21 logelekin. Aurrentzako parkea, igerilekua, espa bat, 100 metro karratuko jatetxea, hondartzako bistekin eta kiroldegi bat. Et avec des terrasses qui donnent juste sur mer et une salle de sport notamment. Sare sozialen bidez askok proiektuaren alde egin dute. Beste batzuek ordea kritikatu egin dute. Eta kritika horien aurrean, jabeak dio batzuek uste dutela arategi edo mertzeria bat eraiki behar dela toki honetan. Baina bere esanetan frogatuta dago komertzio horiek ez direla bideragarriak Hendaian. Bestela ez lituzkete itxiko. Proiektu aurrera doan bitartean Hendaiako hondartzatik ibiltzen diren herritar eta bisitarien artean iritzi kontrajarriak entzuten dira. Holoko hotela bat hemen, egiteko 2 hilabete lana urte osoan,
irutzen pixkat handiak. Hau baino hobe izango da, ezin da txarragoa izan. Niretzat ez da oso interesgarria, hobe litzateke etxebizitzak eraikitzea. Etxebizitzak falta direlako batez ere gazteentzat. Gehiezkoa izango ala, 3 hilabete lana egiteko, baina behar jakin gute. Obrak laster hasi eta lusuzko hotel berriak ateak ireki beharko lituzke 2026 urte bukaeran. Jabeak dio helburua dela proiektua azkar aintzinatzea, baina azaldu duen bezala pentsatu baino denbora gehiago behar izan dute proiektuak pribatu batek gidatzen duelako. Ez promotore batek, eta bere esanetan hori da ezberdintasun handiena. Promotore batek azkar joateko beharra du, baina haiek detailei garrantzia eman nahi diete. Jakin behar da Hendaiako hirian turismoak pizu handia duela. Hain zuzen, herritarren 17% turismoari esker bizi da. Mugan taldea 2017an Donostian sortutako taldea da. Bere lehen kontzertua 2019an eskaini zuen eta 3 urte beranduago bere lehen diskoa atera zuen Bizirik ez bagaude deiturikoa. Ikusentzuleok Mugak taldeak Larre Soron eskaini zuen kontzertuaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!